1995 Pusikek Bilboko zerua estaliko dute Gararrastian justizia Inigorentzat eskatuz. Haukze dira, iragandako egunak gauz ital horretatik. Gau hura, denoro ditzapenetan betiko gogoan geratuko da. 3 urte eta gero, hemen jarraitzen dugu. Ikerketa judiziala irekita bai, ziurazki lan zaila zela, dela. Baina oso astiro doa, noiz artitzaron behar? Froga perizialak egin dira, eta badaude jada ertzan batzuk inputau gisa. Hau da, 3 urte eta gero daukaguna, bakoitzak atera ditzala berondorioak. Baina bitartean, non daude Inigoren Irietaren operatiboaren arduradunak? Bai, Ugarteko, agindua eman zuena, entren al callejón, entren al rico con todo que tenemos. Zer demontriko zenun olako erabakia hartzeko? Taran dago Ares eta Barelak itxemandutako ikerketa poliziala? Bai, Irorritakoa da. Zein aldazu erantzunkizuna kaso hontan? Bakarra bez? Eta zer berri Gomazko pilotei buruz, Beltan Deredi Andrea? Oraindik ere kalean daude, Ertzaintzaren brigadaren eskura. Ez duz ikusten zen arriskutsuak diren? Ez duz ikusten hiltzeko gai direla? Zuek esaten duzuten moduan, tiroak ezin dira kontrolatu. Ezin da jakin nora abiatzen diren. Ez aldira basur argumentuak arrazoi nahikoak behingoz kaletik kentzeko eta gehiago ez erabiltzeko? Zure eskura dagoen aholkua emango dizugu. Saiezazu beste familiaren batek sufrimendu hau jasa desan. Saiezazu berriro gertaz dadin. Zure herritarrak gara. Euskal gizarteak horrela eskatzen duelako Gomazko pilotarik ez. Gainera, Eusko Jaurlaritzarako bozeramaileari, Bilboko alkateari eta barrei entzuten diegu kasua lehenbailen argitu behar dela eta justizia egin dezala. Ongi, ados gaude. Baina zuek presioa egin dezakezue horrela egin dadin eta ez bakarrik prentsako titularretan agertzeko. Ta gure atletikan zer dekogu? Hurrengo hausnarketa. Nahiko gogorra esan zen Inigo Herrera galtzea. 3 urte eta gero, oraindik ere hemen egon beharra justizia eske. Ziur egongo zaitezte. Hemen jarraituko dugu justizia lortu arte. Denbora honetan, denok batera egon gara burrukatzen helburu berberarekin. Gaur hemen zaudeten guztiok, eta gaur ona ezin duten hurbildu hainbesteek. Zerbait eman dute gure justizia bidean. Norbanakoetatik kolektiboetara, musikariak, bertsolariak, talde zaleak eta bar. Eskerrik asko guztioi zuen adoretak hemenagaitik, ez dugu inoz ahaztuko. Gogorra da oso berriz ere zuen omenaldi antolatxe epitu. Iragandako bilerak lokalean, oroite egiten digu pasatutako min guztia, bai guri, baita zure aitei bebai. Kasua azkarrago argitu dadin behar dugu, egoera hau behingoz lurperatu behar dugu, justizia behar dugu. Ez dugu laketxiko irekitako bidean justizia askatzeko. Oiukatu dezagun guztio! Inigo Cabacas, justizia! Inigo Cabacas! Justizia! Inigo Cabacas, justizia! Inigo Cabacas, justizia! Inigo Cabacas, justizia! Inigo gendun mutil jatorra, alaia eta bizia, bere lagunen laguna eta ez zuena malizia. Oin 3 urte bortizkeriaz kendu zioten bizia, arduradunak politikoak, hiltzailea polizia. Garaia data behar ditugu egia eta justizia. Larai, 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 egia eta justizia. Baina hilketa bat izan zen eta deitu zioten istripu.
Gero ikerketa hasi zen eta ja 3 urte ta piku. Urte hauetan erantzulerik ezote dute aurkitu. Imaginatu ze justizia daukagun guk hemen pitu. Errugabeak ia errudun bihurtzen baldin baditu. Larai, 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 bihurtzen baldin baditu.